Kolumbiako barrutiak 3 delegatu ditu beraz, guztira 538 ordezkariz osatuta dago konpromisarioen biltzarra. Horren bestez, hauteskundeak irabazi eta presidente bihurtzeko 270 boto behar dira batzorde horretan. 276 boto bermatuta ditu sorpresarik ezean behintzat Kamala Harrisek eta 219 Donald Trumpek. Hortaz, 93 boto horiek erabakiko dute presidentean hori izango den. 7 estatu giltzarritan banatzen dira boto horiek, Nevadan, Michiganen, Arizonan, Ipar Karolinan, Wisconsinen, Georgian eta Pensilvanian. Eta normalean, azken horretan irabazten duenak lortzen ditu etxe zuriko giltzak. Eta hain zuzen ere, bertan eman du Kamala Harrisek kanpainako azken mitina eta boto masiboa eskatu du amets amerikarrari erreferentzia eginda. Trumpek aldiz, Michiganen amaitu du kanpaina eta beste hainbaten artean iruzurraren mamua zabaldu du beste behin ere. Euskal Herriko gaualdean hasiko da Estatu Batuetako boto kontaketa. Gracias a los medios de comunicación por la labor que estáis haciendo durante estas largas jornadas que nos está tocando a todos vivir en primera persona, sobre todo a los...
Euskadi Berria izenburupean aurkeztu zituen Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariak hurrengo urterako aurrekontuak eta egunotan sailburuak hasiak dira sail bakoitzeko aurrekontuak xehetzen. Kultura, hizkuntza politika eta kirola sustatzeko sailak esaterako 392 milioi euro izango ditu guztira, iaz baino 6,4 gehiago. Horietatik 79,8 milioi kultura sailburu ordetzak jasoko ditu. Euskararen erabilera areagotzeko jauzia ematea dela helburua adierazi du Ibone Bengoetxea sailburuak eta bereziki euskara sustatzera 86,4 milioi euro bideratu nahi dituztela. Euskarazko gizarte komunikabideak diruz laguntzeko 11,5 milioi euro erabiliko dituzte, urten baino 37 gehiago. Gobernantza, administrazio digitala eta autogobernua sailak ere aurten baino 13 milioi euro gehiago izango ditu hurrengo urtean. Eta amaitzeko berretsi nahiko nuke gure sailean landu eta gaur aurkeztutako aurrekontu proiektuak euskal gizartearen beharrei eta eskarei erantzuteko eginak daudela. Administrazioaren digitalizazioa eta modernizazioan sakontzeko, herritarren arreta egokitu eta hobetzeko eta gizarte eta herri gisa ditugun erronkei aurre egiteko. Orotara 169,6 milioi euroko aurrekontua izango du sailak, autogobernua defendatu, zabaldu eta hobetzeko, administrazioa desburokratizatu eta arintzeko, eta administrazio modernoagoa, hurbilagoa eta berritzaileagoa sustatzeko. Bestelako sailburuek ondorengo orduetan emango dituzte xehetasun gehiago. De nuevos contenidos en la plataforma Gobierno Abierto Irekia. Aurrekontuak 3 helburu ditu. Lehenengoa, zerbitzu publikoak indartzea. Osasuna, hezkuntza, etxebizitza, segurtasuna, mugikortasuna, gizarte babesa edo justizia. Bigarren helburua, Euskadiren etorkizuna prestatzeko eraldaketetan inbertitzea. Zientzia, unibertsitateak, berrikuntza, industria, transizio energetikoa, lehen sektorea, enplegua edo talentua. Eta hirugarren helburua, gure komunitate sentimendua indartzea. Kultura, euskara, nortasuna edo autogobernua. Alegin handia egin dugu adostasunera iristeko, eta adostasun hori zabaldu egin nahi dugu. Hori baita abia puntua. Herriak zuen guztion ekarmenak behar ditu. Adostasuna zabaltzeko lana orain hasiko da. Aurrekontua elkarrizketara, negoziazioara eta akordiora irekita dago. Gobernua eusten duten alderdiena baino babes handiagoa lortzeko, akordiorako borondatea behar da. Gure aldetik badugu, guk badako. Bilboko udalak hiriaren historiako aurrekonturik handiena onartu du eta 719 milioi euro bideratuko dira Bilboren ongizaterako. Zein da geure lehentasuna? Zerbitzu publikoak mantentzea, kalitatezko zerbitzu publikoak. Horrezetarako gaude hemen, bilbotarrok behar dituzten zerbitzuak prestatzeko, emoteko. Hori horrela urtengoa baino 2,6 hazi da Bilboko aurrekontua, beste modu batera esan da 2024ko aurrekontuak baino 18 milioi euro gehiago izango ditu hurrengo urtekoak. Juan Maria Burto Bilboko alkateak adierazi du aurrekontua bat datorrela udalaren errealitate ekonomikoarekin eta diru sarrera gutxiagori ere aurre egin beharko diola udalak mutualisten kolektiboari funtsak itzultzearen eta Europako Next Generation funtsak murriztearen ondorioz. Ondorengo egunetan Bilboko udaleko zinegotziek emango dituzte euren sailetako proiektuen eta diru partiden berri. Lizarrako udaltzaingoak 27 pertsona deitu ditu deklaratzera jaietako lehen eguneko protestarekin lotuta jendetza batek San Pedro Lizatik atera ondoren udalbatzak Bajadika del Puy famatua jaiste eragotzi zuenean. Desordena publikoa ikertzeko deitu dituzte. Lizarrako udalak aurten 28 urteren ostean txosnak debekatu zituen, jaiak hasi baino hilabete bat lehenago. UPNek autobus geltokian txosnak jartzeko debekoa jarri zuen eta Los Llanos Parkeko San Benitora leku aldatzea nahi zuen. Festa girok, txosnen antolatzaileek, ezezkoa eman zuten leku aldatzeari eta hortaz milaka lagun kaleratera ziren txosnen alde.
Manifestazio jendetsu antolatu zuten udalaren hipokreziari ez txosnak aurrera lopean. Antolatzaile kritikatu zutenez, modu autoritarioan toki aldatu nahi zituzten txosnak, eta jaietako dinamika sozialetik urruntzeko eta isolatzeko helburarekin egin zuela azpimarratu zuten ere. Hori ez ezik, emakumeentzat arriskutsua den lekua zen udalak ezarritakoa. Manifestazioaren ondoren, parte hartzaile ugari joan ziren Bajadika del Puira, eta ondorioz, udalbatzako kide batzuek udaletxera jeistea erabaki zuten foru zaingoaren ibilgailuetan. Gainerako musika eta dantza taldeek kalean bildutako giza esia zeharkatu zuten, musika bandak Nabarreria udaletxerantz zeharkatu zuen bitartean. Bajadika del Puy ekimenean giroa berotu zen eta udalbatzaren hainbat kidek ezin zuten aurrera egin, ekimena bertan bera geratuz. Hortaz, momentuz, 27 lagun deitu dituzte deklaratzera desordena publikoagatik. Gasteizko udalak Alde Zaharreko Barren kale berriko 21-23 atarietan eraikiko ditu gazteen alokairura bideratutako 8 etxe eraikin berri. Logela bakarreko zein 2 logeletako etxe bizitzak izango direla aurreratu du udalak. Teilatupe zein beheko solairu ez gain, 3 solairu izango dituzte. Halaber, biltegi komun zein garbiketa gela bat ere izango dute eta beheko solairua merkataritzara bideratuko da. Egungo Orube hutsean, etxe bizitza kolektibora bideratutako eraikin berria izango da. Horrela plazaratu dute Borja Rodríguez etxe bizitza zinegotziak eta Rocío Bitero EH Bilduko bozeramaileak emandako prentsaurrekoan. Proiektu hau EH Bilduk, PSEek eta EAJak lortutako aurrekontu akordioan adostutako 850.000 euroko aurrekontu sailari esker gauzatuko da. 21 zabalguneko 8 etxe bizitza hauen eraikitzeak Gasteizko Erdiaroko hirigunea berrizteko konpromisoa berrestuko du. Gazteek bizimodu independentea hasteko bidean bereziki. EH Bildurentzat lehentasunezko helburua den etxe bizitza duina izatearen garrantzia azpimarratu dute bozeramaileek. Esan bezala, etxe bizitza politikak lehentasuna dira EH Bildurentzat. Pertsona guztiei aitortu behar zaie etxe bizitza duin eta egokia izateko aukera, eta botere publikoei dagokigu eskura ditugun tresna guztiekin eskura hartzea eskubide hori gauzatu ahal izateko. Zentzu horretan, guretzat lehentasunezkoa da zailtasun handiak edo baliabide ekonomiko eskasak dituzten herritarrei etxe bizitza bermatzea. Zalantzari gabe, utzik zegoen luzail batean, alokairu sozialean eskainia izango den eraikin bat altxatzea, norabide horretan aurrera egiten duen neurria da. Udalak eraikina egiteko 18 hilabeteko denbora eta 1.326.769 euroko lizitazio aurrekontua izango duela adierazi du.
Iruñeko epaitegiak foru zaingoak atxilotutako Iruñeko kiromasajista bat kartzelan sartu du behin-behinean, 3 sexu delituren ustezko egile gisa, horietako 2 ukituengatik eta beste bat bortxaketagatik. Epaileak nabarmendu duenez, orain arte 3 salaketa aurkeztu dira. 3 biktimen arteko elkarrizketa kausal baten ondorioz sortutakoak. Izan ere, 3 biktimak akusatuarengana joan ziren kiromasajista izateagatik. Eta saioetan, zein deseroso sentitu ziren aipatu ondoren, gertatu ziren gertakari zehatzak salatzea erabaki zuten. 2023ko uztailean eta urrian eta 2004ko otsailean. Magistratuak dioenez, salaketak aurkezterakoan egon den atzerapena guztiz argigarria da une honetan. Hala ere, kontatzen diren datuak ikusita, salatzaiengan sortu zuen deserosotasuna kontuan hartuta, gertatu zena ahazten saiatzea erabaki baitzuten, haien pazienteak zirelako eta haiek tratatu behar zituen profesionala zela uste zelako. Hala ere, espetxeratze autoan nabarmentzen denez, azpimarratzekoa da guztiak bat datozela funtsean espetxeratutako gizonezkoaren portaeretan. Hau da, masaje hutsetatik haragoko ukituak egon zirela. Hortaz, behin-behineko espetxaldi komunikatua eta fidantzarik gabea ezarri diote akusatuari. Gasteizko udalak merkataritza ahazitegia jarri du martxan. EH Bildurekin sinatutako aurrekontu akordioari esker garatu den programa berria. Ekimen honi esker, merkataritza negozio berriek lokaletara baldintza lagungarriekin sartzeko aukera izango dute. Proiektuaren lehen fasean, merkataritza sektorean hasi nahi duten pertsonen eskura jarriko dira edegile kaleko 2 lokal. Lokal hauek edozein merkataritza jarduera martxan jartzeko azpiegitura izango dute. Behin gai teknikoak osatuta deialdi batek finkatuko ditu interesatuak sartzeko baldintzak. Udalak jakinarazi duenez, merkataritza hazitegiak Gasteizko merkataritza sustatzea izango du helburu, negozio berrien sarbidea erraztuz. Hazitegi hauen helburua Gasteizko merkataritza sarea berritzea da eta saltoki berrien irekiera bultzatzea izango da. Lehenengo hilabeteak igarota, saltoki batek bere jarduerarekin jarraitzeko aukerak areagotu egiten baitira, errestasun egokiak emanez gero. Espazio hauek erabiltzeko aukera duten merkatariek beren negozio ideia testatu ahal izango dute eta aldi berean esperientzia hartu ahal izango dute. Halaber, lokalen erabiltzaileek aholkularitza izango dute jarduera berriaren lehen urratzekin laguntza jasotzeko. Proiektuak 100.000 euroko aurrekontu saia du. Gasteizko udalaren ekonomia sustapen, enplegu, merkataritza eta turismo sailak garatzen duen merkataritza lokalak dinamizatzeko programaren barruan, Eusko Jaurlaritzak lagunduta. Gainera, Gasteizko alde zaharrean eta zabalgunean lokalak alokatzeko 200.000 euroko laguntza zuzen bat jasotzen du ere. LAB sindikatuak adierazi duen moduan, Michelin enpresari Gasteizko lantokian lanpostua gordeta duten eta eszedentzian dauden langileei enpresan berriro lanean hastea ukatu egiten diela leporatu dio. Gasteizen lantegia duen enpresak aurrek urtean lantokitik 150 langile kaleratzeko zuen asmoak langileen artean eztabaida sortu zuen. Duela hilabete batzuk halaber, enpresak zigor politika bidegabeko bat aplikatzen zebilela salatu zuen sindikatuak. Aurreko 6 hilabetetan egindako zigor, zein kaleratzeko puru eta larritasuna maigaineratuz. Oraingoan ordea, lankideekiko tratua izan da auzia. Michelinen lankide baten aldeko lekukotza eman zuen langile baten bidegabeko kaleratzea adibidetzat jarri duelarik sindikatuak. Gainera, lanera itzultzea eskatzen duten pertsonek beren lanpostua jada existitzen ez dela eta enpresarekin duten harremana iraungita geratzen dela da jasotzen ari diren erantzuna. Gauzak horrela, sindikatuak Michelinek enpresa irudi eredugarria proiektatzen badu ere, multinazionalak bere langileak zaintzen ez dituela adierazi du. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako foru aldundiek eta Eusko Jaurlaritzak mingain urdina izeneko gaitza kontrolatzeko neurriak aktibatu dituzte Gipuzkoan kasu bat atzeman ondoren.
Erakunde ikasteak daramatzate ganadu guztiari txertoa jartzeko gomendatzen. Jaurlaritzak adierazi du 3 lurraldeek mingain urdini gabeko eremu izatari utzi diotela eta aberetan neurri sanitarioak hartu dituztela gaitzari aurre egiteko. Argi utzi dute mingain urdina ez zaiela pertsonei transmititzen, eta batez ere ardi aziendari eragiten diola, eta neurri txikiagoan behi aziendari. Horren aurrean nahitaezko zaio du txertoa jartzea 3 hilabetetik gorako aberei. Orain dela 4 urte desagarrarezi zen mingain urdina Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan Jaurlaritzaren arabera ardi azienda eta behi azienda guztia txertatu ondoren. Bada duela 2 aste Gipuzkoako Foru Aldundiaren Fraisoroko laborategian mingain urdinaren kasu susmagarri bat atzeman zuten Oiartzungo ustiategi bateko ardi batean. Laginak Algeteko referentziazko laborategi nazionalera bidali zituzten eta iragan astean egiaztatu dute mingain urdinaren birusaren 8. serotipoa dela. Gaitza agertu den ustiategian 85 ardi 5 auntz eta 19 behi zeuden. Gaitza zuen ardiak gaitzarekin bateragarriak diren sintomak zituen, eta azkenean akabatu eginda. Gipuzkoako Foru Aldundiak ustiategiko gainerako aberen laginak hartu ditu eta guztiek negatibo eman dute mingain urdinaren PCR-ean. Abereen gaitz hori eltxoen ziztadaren bidez transmititzen da hausnarkarien artean eta orain dela 4 urte ere agertu zen Euskal Herrian. Orduan gaitza txertaketa espezifikoaren bidez kontrolatu eta desagerrarazi zen, eta frogatu zen txertaketa eraginkorra zela gaitz hori kontrolatzeko eta gaitzaren aurka borroka egiteko, eta 2022aren amaieran gaitzetik libre geratu zen. Joan den astean baina EAeko agintarieko hartarazi zuten gaitza agertzeko arrisku handia zegoela inguruko egoera epidemiologikoa zela eta beltzainei dei egin zieten aberen txertaketak areagotzeko gaitza agertza prebenitzeko eta edozein susmo izan ez gero ahalik eta azkarren jakinarazteko. سپیدن رفته اونجا دهن سرویس بهتری زاویه رو داره بهتری زاویه رو داره پشتشو کرد چرا من اصلا هیچ کاری نمی‌کنم گرش هم خوبه ها حاجی باورم نمیشه Marielle Franco politikariaren erailketagatik 78 eta 59 urteko kartzela zigorra ezarri die Brasilgo justizia auzitegiak Roni Lesa eta Elzio de Queiroz polizia ohiei. Erailketa 2018ko martxoaren 14an gertatu zen. Tiroz hil zuten Rio de Janeiron ospatu zen Gazte Beltzak egiturak mugitzen izeneko ekitaldi politikoan parte hartu ondoren. Lesa eta Queiroz 2019an atxilotu zituzten, baina aitorpena ezen 2023 arte lortu. Elzio de Queirozek orduan aitortu zuen erasoan erabilitako autoa gidatu zuela eta Roni Lesak tiro egin zuela. Azken honek epaiketan esan zuen zinegotzia hiltzearen truke $4.000 baino gehiago eskaini zizkiotela, CNN edabideak jakitera eman duenez. Kasua, azkenean, 2 polizia militar horien espetxeratzearekin itxiko da, aipatu bezala, 78 eta 59 urteko kartzela zigorra, ezarrita. Letra txikia dauka honek, baina. 2 akusatuek elkarlanerako akordioak lortu dituzte zigorra murriztearen truke. Lesak 30 urteko zigorra adostu du krimena agindu eta finantzatu zutenak salatzearen truke. Queirozen akordioaren baldintzak oraindik ez dira ezagutzen. Atera diren izenak Txikiño eta Domingos Brazao izan dira. Anaiak, 2 politikari boteretsu duela hilabete batzuk atxilotu zituztenak. Lesak 3. izen bat ere eman zuen, Ribaldo Barbosa komisarioarena. Honek krimena diseinatu zuela, adierazi zuen. 3 epaiketaren zai daude. Giza eskubideen defendatzaile sutsua zen Marielle Franco, mafien kontra eta komunitate txiroenen alde borrokatu zuen. Bere burua, Mare Favelan ezitako emakume, beltz, ama eta feminista gisa etiketatzen edo identifikatzen zuen. Soziologia ikasketak burutu zituen eta politikan Marcelo Freixo diputatuaren aholkulari gisa sartu zen, sozialismoa eta askatasuna alderdian. Berarekin
hartu zuen parte Rio de Janeiroko giza eskubideen eta herritarren defentsarako batzordean. Bere borrokak Brasilgo gizartean suposatu zuenagatik protesta jendetsuak antolatu ziren herrialde osoan jazotakoa argitzeko eskatuz eta giza eskubideen aldeko nazioarteko erakundeek ere justizia eskatu zuten. Marinette Silvak, Marielle Francoren amak, Franco Institutua sortu zuen, LGTBIQ kolektiboko eta periferiako gazte beltzak inspiratzeko, konektatzeko eta ahalduntzeko helburuarekin. Bi egunetan, bi kazetari erail dituzte Mexikon. Urriaren 29an Mauricio Cruz Solis kazetaria hil zuten Uruapanen, Michoacan estatuan. Hurrengo unean, Patricia Ramirez, erreportari mexikarra, Patibunguri izenaz ezagunagoa, tiroz hil zuten Mexikoko Kolima hirian kazetarien babeserako batzordeak jakinarazi duenez. Bi kasuak oraindik argitzeke daude. Mauricio Cruz Solisek Uruapango alkatea elkarrizketatu zuen atentatua gertatu aurretik. Estatuko gobernadoreak erantzuleak aurkitzeko estatuko operatiboa aktibatu dela jakinarazi du. Ez beharra jakitera eman bezain laster, Mexikoko hedabideen aliantzak komunikatu bat atera zuen eta exijitzen du adierazpen eta informazio askatasunaren aurkako delitu hau ez dadila zigorrik gabe geratu. Hurrengo egunean, urriaren 30ean, Patricia Ramirez kazetaria erail zuten. Ramirezek musika taldei buruz, ikuskizunei buruz ematen zuen berri tokiko hainbat hedabideetan. Estatuko fiskaltza nagusiak hainbat hipotesi ditu eta horietako batek biktimaren ingurukoek narkotikoen merkataritzarekin izan dezaketen harremanean jartzen du fokua. Antza, fiskaltza nagusiaren hitzetan, orain arte bildutako datuekin erailketak ez luke zerikusirik izanen kazetari gisa betetzen duen lanarekin. Kazetarien babeserako batzordeak erailketa hauek gaitzetsi eta agintariei eskatu die ikerketa berehalakoa eta eraginkorra izan dadila. Iruñerriko Lehendakariz Muertos musikataldeak jakinarazi berri du bere gitarrista Iban Carmona taldetik aldenduko dutela, jakin berri dutelako indarkeria matxistarekin loturiko prozesu judizial batean sartuta dagoela. Sexu indarkeria egotzi diote eta honen berri eman dute taldeko kideek sare sozialen bidez publikatutako komunikatu batean. Oharrean azaldu dutenez, atzo jakin zuten Carmonaren kontrako akusazioa eta gaur hartu dute gitarrista kanporatzeko erabakia. Komunikatuan adierazi dutenez, prozesua amaitu arte eta gertatutako argitzen den arte ez da taldeko kidea izango. Hala, berretsi dute ez dutela inolako abusuzko jokabiderik onartuko, berdin taldeko kideren batena bada edo lantaldeko norbaitena. Lehendakariz Muerto taldea 2004an sortu zen arren, Iban Carmona 2022an batu zen taldera Jose Mirredinek utzitako lekua betetzeko. Punk jotzen du taldeak eta kritika sozialak egiten dute haien letrek, beti ere umorea erabiliz. Atortxu Rockeko neguko edizioan parte hartuko dute, beraz eta momentuz Iban Carmona gitarrista gabe. Hirugarrengo Hernani komik antolatu dute Hernanin euskarazko komiki azoka azaroaren 15-tik 16ra egingo da asteburuan Euskal Herrian erreferentzizkoa izanik. Aurten gainera Seisko Urmeneta komikigilea omenduko dute eta komikizalen eta komikigileen komunitatea sortu dute Hernanin. Badira, 2 urte aurten 3. urtea dugu, Hernani komik, euskarazko komiki azoka egiten dela Hernanin, bada euskara hutsezko Euskal Herriko komiki azoka bakarra, eta bertan topatuko ditugu euskal komikigileen obrak, bai gari bateko, eta batez ere berrikuntzak, eta bertan azkenik urteetan atera dian proposamenak. Eta, bai bilatzen dugu erreferientzialtasun hori Euskal Herrian, eta, beste gauzen artean, urtero omentzen da euskal komikigile bat bere ibilbide nabarmenengatik eta, aurten Seisko Urmeneta izango da omendua, beraz, aurten gonbidatzen ditu urtero bezala, denak animatu dituzela Euskal Herri osotik Hernani komikera.